Bai, ongi nagozu.
Etxe gara? Ai, Dio. Eskerrik asko! Eta orain, pilotas! Bidebieta pilota elkarteak orain aldapan gora goaz, kuadrilla! Tipi-tapa, tipi-tapa! Bidebieta hau patxapelduna! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta orain, hemen ditugu gure korrikalariak! Basauritar dantza taldeak! 50. urteurrena! Aupa zuek! Ez dugu pankarte ikusten! Aupa nerea eta nahiara txapeldunak! Basauritar, oso ondo egiten ari zarete! Venga, gutxi geratzen da aldapan gora, hartu arnaza! Oso ondo, oso polito egin duzue, korrikari harrera egin dirazue! Eta orain lekukoa Usuri eta Maialenek! Maiale, lastana! Hauxe nahi dizutasa Maite zaitut! Astiro, astiro! Zein onda Basauritar dantza taldea, talde guztia elkarrekion moduan ospatuko dugu 50. urteurrena! Aritz, Aritz, eskerrik asko, Maialen maite zaitut! Irrati duzunean, irratia piztu eta donu hau entzutean. Eta orain, pentsionistak, kakitzak, atzeterik ez, Bidebieta auzo elkartea presoak gure esku dago, txarraska gaztetzea, sortu batu mugimenduak! Eta gurekin... Eta Laura Luis, aupa zuek! Basauri! Ipita, eskerrik asko Basauriko emakumeak! Eta orain, Irrintziko autoeskolak hartuko du... Ai, bai, kontu! Ondo bai? Irrintzi autoeskolak hartu du lekukoa, bai? Irrintzi autoeskolak... Y esto ha sido la Corrica 2026 en Basauri. Hasta la próxima.